Goiz hartan, Jon Txiki mendira igo zen. Esan abai zioten Oiartzuna antzebilela, eta berak Oiartzuna ezagutu nahi zuen. Honela bada eskuez turuta bat egin zuen, honela. Eta teiadar egin zuen ozenki. Kaixo! Eta ia papatean entzun zuen Oiartzunaren erantzuna. Kaixo! Kaixo! Jon Txiki, hau zabalik geratu zen. Ezin zuen sinestuen egin. Oiartzuna, handik zebilen, antxe bertan. Hemen nago! Esan zuen Jon Txikik. Eta berehala entzun zuen Oiartzunaren erantzuna. Hemen nago! Hemen nago! Jon Txikik salto egin zuen pozaren pozez, eta galdegin zion, nola duzu izena? Eta Oiartzunak erantzun egin zion, nola duzu izena? Nola duzu izena? Jon Txikik berehala erantzun zion, ni Jon Txiki, eta zuk! Eta Oiartzunak, eta zuk! Jon Txikik, ozenki deiardar egin zion Oiartzunari, adizi ezaion. Jon Txiki! Eta Oiartzunak, honela erantzun zion, Txiki! Txiki! Jon Txikik ezin zuen sinetsi ere egin, baina txiki! Eta Oiartzunak berriz ere erantzun zion. Txiki! Jon Txikik korrika jetxi zen herrira, eta herritar guztiei esan zien. Oiartzunaren izena, etzela hori, baizik eta txiki. Zein polita, eskerrik asko poti, benetan mutiko sanoa Jon Txiki. Txiki, Oiartzunaren izena, baina neurea Jaime da. Kaixo eta urte askotako lagunok, zer moduz? Euskal Telebistaz aste honetan berrikuntza dezente ikusiko zenituzten, aurpegi berri asko somatuko zenituzten, eta Dondon Kikilikonen ere ez da horrelakorik faltako, izango baitira berrikuntzak eta lagun berriak. Pitinka denak ezagutzeko aukera izango duzue, baina iruditzen bazaizue, goazen orain Txolartera. Txolartea lagun berriak, adiskide berriak egiteko aukera politi bat izan daiteke, edota zertxobait ikasteko tartea. Azken finean, hizketan lasai ederrean aritzeko momentu bat. Hizketan, eta kantuz, Giacomino. Kantuz, esparetini? Bai, barkatu Giacomino ez baitizut esan. Gaurko Txolartera nire lagun zahar bat ekarri dut. Iñaki Goñi, abesbatz batetako zuzendaria da. Eta bera kantua asko daki, Iñaki. Kaixo Iñaki, eta urte askotako. Kantari bakoitzak izaten duzue kantatzeari buruzko iritzi propio bat, hori oso normala da. Zuretzat zer da kantatzea, Iñaki? Kantatzea kantua da begira. Ahotsarekin lortu leizke doinu desberdinetako tonuak. Eta doinu horiek lirismoz bete, eta horren adierazpen bat da kantua. Zuk hori lortzea duzu? Uste dut baietz. Zertarako balio du kantatzeak, Iñaki? Kantatzeak, gauz askotarako. Begira, hasiko gea txikitatik. Umetxoek lo arrasteko. Gaur egun, ikastoletan, umetxoei lehendabiziko erakusketak erakusteko. Bilera eder bat batutzeko.
Baskal ondo batian, ondo janta edan eskero, giro dar bat jartzeko bai familian, bai lagunen artian. Baita ere, esan genezake, gure elizetan, hainbeste denboan, elizkizunak goraltzeko, balio izan du kantuak. Hor ditugu bertsolariak ere, kantatzen dutenak. Eta, beste gauz batearako balio du, Abai, kantuak. Begira, lehorte handia danean, esaten da, kantatu eta zeituan eudia. Txerto. zu kantatzen duzunean euririk egite aldu? Ez dut uste, hain gaizki kantatzen denetan. Askotan esan ohi dugu geure buruaz, Euskaldunok kantari onak garela. Benetan eta geure artean kantari onak algara. Begira, nik beti entzun izan dut, beste lurraldekuak esaten dute Euskalduna dago zentokian beti ondo kantatzen dela. Bat bakarrik kantatzen hasten danean, operako kantore bat bezala, hemen da. Bikotea denean, bikote zoragarria egiten bendute. Eta lau Euskaldun dago zentokian, Orfeoia. Arrazoi politia. Zuk aipatu duzu, zu kantatzen duzunean, ez duela euririk egiten, baina seguru nago zuk orain kantatzen badiguzu txolartea benetan izugarri alaituko diguzula. Kantatuko aldiguzu zerbait, Iñaki? Bueno, bai, zerbait kantatuko. Begira, kanon moduan kantatuko dut, baina nahi nuke espagetini bera italiarra eta napolitanoa danez, neri laguntzea kantuan ere. Ederki, primedan. Io adoro il canon, Iñaki. Molto bene, molto bene. Ze kantatuko zenukete? Kanon bat, esan dut. Kanon bat. Ensaladari omenaldi bezala. Delicioso. Az gaitezen, Iñaki. Letxua, tipula, gatza eta olioa, ospiguti batekin nahiko da. Zapore gehiago nahi baduzu, tomate pepinota zeitunak. Zapore gehiago nahi baduzu, tomate pepinota zeitunak. Letxua, tipula, gatza eta olioa, ospiguti batekin nahiko da. Zapore gehiago nahi baduzu, tomate pepinota zeitunak. Zapore gehiago nahi baduzu, tomate pepinota zeitunak. La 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 la. Oso ederki. Aze bilagun, aze parea. Uarte batetan inoiz izan altzarete? Guazen elkarrekin. Hau gozea. Egurrezko hanka bat ere jango nuke. Edo zein gauza emango nuke jateagatik. Hau gozea dudana. Erroki kapitaina! Segi, xilipordi! Zatoz, ea ze gertatzen zaizu. Zer dugu, madama? Zer iruditzen zaizu hau, Zer iruditzen zaizu? Txipiroiak eta alagarroak! Oi asko bat! Nirea da. Oi asko bat! Nik aurkitu dut ¡Ay, asco! ¡Maidazu de repentean! Oxe, te acabas en nagoela nagoeta! Maidazu! Itxoin? Itxasertzean, oilasko bat baldin bazegoen, egongo dira oilasko gehiago ere. Ba, egia izan daiteke. Baina, zatoz nirekin, enaiz fiatzen eta. Itxoin, lotu egingo dut eta. Ez desan egan egin. Nola egingo du egan? Ze uste duzu? Superman dela hala. Goazen. Goazen ba. Beste oiasko baten bila. Hau, mamaxa! Oiasko bat niretzat bakarrik! Az, jan festa egin behar dudan ni bakarrik!
Ez dago oiasko gehiagorik, magama. Zorte txarra, kapitaina? Hori orduan, neuretzat. Oiaskori neurea da. Oiaskori neurea da, uartean neurea duelako. Neurea da, nik ikusi nuelako eta neuk harrapatu nuelako. Nahi baduzue, gauza bat egin genezake. Ara berrizume hau. Ea, segi aurrera, zer egin dezakegu? Esan! Begira, karai kruz bota, nik badut karai kruz? Karai kruz, bai. Noira. Karai kruz! Karai kruz! Bai, Karai kruz! bai. Ados! Ados? Ados! Nik kara! Nik kruz ba! Guazen, bai. Ea! Mira, Bat! Bi! Bai! Kara izan da! Kara izan da! Hau, ze jartu esto. Horren bai, asko, du bar. Ya está. Eskala eta ez kruz! Eskala eta ez kruz! Beno? Txamponik arkitu! Badakit zer egingo dugun. Zer egingo du? Bion artean banatuko dugu. Bion artean banatu oiaskoa, nahi dudan bostarekin. Ados? Misera eta langosta! Ados, konforme! Beno? Ai! Eta oiaskoa? Eta oiaskoa! Nunda oiaskoa? Nanda oiaskoa! Egan egin du. Handik da. Zer? Bai. Egan egin duela. Egan egin duela. Esan nizun esan egan egingo zuela. Tontoa baina tontoagoa. Guazen korrika, harrapatzen dugu. Zei, negozioa zegoen. Gainera, baserriko jasko zen. Gezurra badirudi ere deuluzonen gaude haurtxoak. Toki aldaketarekin eta ez dakit ze irudituko zaizuen, baina aldaketatxo txiki bat ere egin dugu deuluzonen. Orain arte, zuek bakarka etortzen zineten gure lehiaketara, eta ez dakit, berba denborak esan beharko du, baina hobeto xego edo iruditu zaigu, zuek lagunduta etortzea, zuen, ez dakit, anai zaharra edo amama edo irakasleren bat, auskalo zer. Banaka etorri beharrean, irunaka etortzea, saltsa eta pika, eta persona gazte batekin eta persona heldu batekin. Dena den denboraren poderioz ikusi beharko, gustatzen zaizuen edo ez. Nerbioak aplakatu eta iruditzen zaizue goazen lehiaketan sartzera. Saltsatarrak aiako pagaditatik etorri zaizkigu. Eta pikako lagunak berriz, aiara bidean geratzen den usurbildik. Beraz eta denak presto dauzkagunez, Ainhoa Aizpuru, barkatu, Garikoitz Aizpuru, aurrera. Garikoitz, kexo? Eso. Zer moduz, ondo? Ondo. Lasai. Inoiz zuaitz motak ezagutzen aldituk. Ikasi dituk inoiz? Eskolan edo, bai. Orain irudian zuaitz diferente batzu jarriko dizkizugu, eta batzu berdinak izango dira. Zuk egin beharko duzuna da, bata besterekin lotu, parekatu. Konforme? Venga, motel. Bata eta behatzi ja. Bai. Laua eta sortzi ja. Baita. Zazpi ja eta hiru ba. Baita. Lastima, Garikoitz, baina denbora pasatzaigu, 20 segunduak pasatzaizkigu eta 3 geratzen zaizkizun bete gabe beraz, lastima izan da, baina hortxe utzi beharko dugu. Txalo handi bat. Eta ez dakit Ainhoa Mujika asartu zaidan, ze lehen Ainhoa esan dut. Asartu altzara, etorri gureana, etorri.
Haserretu altzara, Ainoa? Ez, ezta? Inoiz, loreak biltzen ibili altzara? Bai. Bai. Ba, orain, irudian zuri zuaitzak ipini beharrean, loreak ipini dituzu. Ea, zuk ere parekatzen dituzun. Animo! Bat eta behatzia, bila eta zazpila, hirua eta laua, bosta eta amabila, zeia eta amaika, eta zortzila eta amarra. Hori da, velozidade hori oso ondo. Amar Puxtarri, pikatarrentzat. Gazteen txanda izango da orain eta gazteak parte hartuko du, baina aurrak ere lagun dezake baldin eta froga ezagutzen baldin badu. Beraz, Elisabet Lasa, zure txanda? Elisabet, zure afiziorik handiena ondo pasatzea omen da. Hori esan didaten eri bentsat. Non eta zertan pasatzen duzuzuk ongien? Aldeten gauza guztietan. Ea ba orain ondo pasatzen duzun. Vale. Hizkuntz tipoko froga bat ipiniko dizugu. Hitz batzu ikusiko dituzu, eta batetik hasita lehenengo letra hartuz, eta besteetatik letra bana ordenean erabiliz, Euskal Herriko herri baten izena agertuko zaizu. Bai. Ea asmatzen duzun? Ea ba. Orozko. Orozko, beho ondezula. Amar Puxtarri, salsa tarrentzat. Eta usurbili dator Jose Marizeta. Bertsolaria bera afizioz, ofizioz arotza. Jose Mari, lotua eroriko balitzaizu? Zer ingo zenuke? Mote, ez zeo garrixuik. Ez dio egiten da... Alare, ez duke dirui alperrik alduko, Asmatuko inike nola enpliatu. Ikusi duk ze tipotako froga ipini diogun Elisabeti, antzeko izango du, baina noski Euskal Herriko beste herri baten izena agertuko zaik. Beraz, ea suertei badagoen. Garazi. Bejon deiala. Beste Amar Puxtarri, pikatarrentzat. Eta orain dator latza jakitunen froga. Froga nagusia, helduen froga, eta salsan Patxi Arruti. Aurrera, Patxi. Harria eta harria lantzeko moduak aukeratutako gaia, Patxi. Zer dela eta? Bueno, azken mailan, azkeneko lau urte honetan, goiz indit eta horretik entzien. Ea, galdezka hasiko nauk. Zein da lan egiteko harririk gogorrena, Patxi? Granito. Granitoa, ondo da. Nolakoa izan daiteke lantzeko harrien azala edo gainaldea? Bi modu nagusi daude. Nolakoa izan daiteke lantzeko harrien azala, harriaren azala edo gainaldea? Bi modu nagusi daude. Bueno, bat harriekin ebakita, eta bestia, kanteratik eta bezala. Demoraz kanpota, esmeriladua eta lehundua. Hirugarrena, tailatzeko angeluak noiz izan behar du haundiagoa, harri gogorra ala biguinarekin. Tailatzeko angeluak noiz izan behar du haundiagoa. Barkatu, angelua ez dute... Angulua. Angulua? Bai. Engorrian hori dek. Gogorrarekin, ondo da. Zer dira eskodak? Harria lantzeko tresna batzu, harri moeta bat, edota Jorge Oteizak egindako eskultura bat. Eskodak. Harria lantzeko tresna bat, harri moeta bat, edo Jorge Oteizak egindako eskultura bat. Lehenengo. Harria lantzeko tresna bat. Harria lantzeko tresna bat. Ondo da, bosgarren galdera, zertarako erabiltzen da pantografoa? Pantografo zeako, puntu hartzeko. Puntuak hartzeko? Zertarako hartzeko puntuak? Eskulturan. Puntuak, eskultura harriai. Denboraz kanpo, marrazkiak eta planoak handiagotu eta txikiagotzeko. Pantografoaren erabilpena. Harri bat lantzeko aukeratzerakoan, usaiak zer ikusia izan aldezake? Bai. Ondo da, bai. Izan dezake, izan ere, barrenean nola dagoen ikus edo usaindu baitaiteke usaiaren bidez. Zein da arrobitik harri pusketa gateratzeko biderik zaharrena? Zaharrena? Arrobitik harri pusketa gateratzeko biderik aintzinakoena edo zaharrena? Eskuz ateratzen.
Eskuz ateratzea. Zulatu itezan, ez da meio eskuz Baina zulatu nola zulatzen zen, lastima, denboraz kanpo, egurtaketak sartzea eta bustitzea, Egiptoarrek erabiltzen zuten sistema. Marmolik ospetsuenetakoak karrarakoak dira. Non da karrara? Italian. Ondo da. Harriak kanpoan edukita, zer gerta daiteke izotza eginezkero? Lertu moritzek da. Puskatu. Puskatu egingo litzateke, arrakalatu edo puskatu. Harri gogorrenak lantzeko tresnetan, zerezko puntak ezartzen dira. Diamantea. Diamantezkoak? Normalmente da. Bada beste zerbait, erabiliagoa? Kuarzo. Denbora, tungstenozko puntak erabiltzen dira. Beraz eta ikus dezagun, jakin dezagun, Aiako gure lagunek zenbat galdera asmatu dituzten. 6 galdera asmatu dituzte, beraz, 2 puxtarri, 12 puxtarri. Eta lehengo 10 puxtarriekin, 22 puxtarri. Pikako lagunetan artean, Koro González daukagu, kaixo Koro. Haze kasualidadea, baina haian andereño zaude, naiz usurbildarra izan zu. Haze kasualidadea, ez da? Ez dakit, nola izan da. Andereño zara ze erakusten duzu, Koro? Ba, nik Aiako eskolan inglesa eta erdera erakusten dut. Inglesa eta erdera erakusten duzu, eta zure gaia Frantziako geografia. Hori da. Nola ba? Ez dakit, ba. Atxiketako oroitzapenak edo. Ea ba gaia menperatzen duzu. Bai. Frantziak mapan ikusita, irudi geometriko baten itxura du. Zein? Hexagonoa. Ondo da. Alpeetako hiririk handiena zein da? Grenoble. Oso ondo. Lemozen eta Paris arloko hegoaldea Frantziako 2 eskualde haragi emaile dira. Bada 3. bat ere. Zein? Eragile. Lemozen eta Paris arloko hegoaldea Frantziako 2 eskualde haragi emaile dira. Bri. Bri, ez da Bri, Normandia. 4. galdera, zein da Avignonetik igarotzen den ibaia? Ibaia Rodano. Rodano, ondo da. Ipar Alpeetako industria nagusia zein da? Ipar Alpeetako... Industria nagusia. Bueno, industria hidroelektrika. Bai, seguru? Ipar Alpeetako industria nagusia zein da? Harrikatz zuria. Frantzia erdialdean badira hiri txikiak eskulan industria berezietan aritzen direnak. Bada bat eskunarruak egiten, guanteak egiten espezializatua. Zein? Frantzia erdialdean, bada bat eskunarruak egiten espezializatua. Hiri txiki bat? Millo zen hiri hori. 1551 urtean, Kraponeko ubidea egin zen Durantz ibaietik urak hartzen dituena. Zein eskualdetan dago Kraponeko ubidea? Eskualdetan? Zein eskualdetan dago Kraponeko ubidea? Eskualdean. Bai. Eskualdean. Proventzan dago. 8. galdera, Frantziako zein eskualdetan ateratzen da burni mineralik gehiena? Zein zonaldetan ateratzen da burni mineralik gehiena? Lorenan, noski baietz. 9. galdera, gezurra badirudi ere, Parisek badu itxasportua. Non da? Itxasportua, Le Havre. Seguro? Parisek badu itxasportua. Harritzeko eruditu zein neri ere, baina Gennevilliers. Eta azken galdera, non da Pikardia izeneko eskualdea? Pikardia iparraldean. Iparraldean, Paris gainean, Frantziako iparraldean. Beraz, galderak erantzun da, pikatarrek erantzun dizkiduten galderak, 5 izan dira, eta 2 puxtarri, 10 puxtarri 3. froga honetan. Eta hemendik aurrerantzekoa beste gauzatxo bat izango da. Froga berezi bat prestatuta daukagu, eta laister ikusiko dugu. Lehen da bizi, Dondon Kikilikonen parte hartzeak pena merezi aldu, gu baiezkoan gaude, 200 puxtarri lortu ezkero, EASO kaleko bengoak eskaintzen duen organu hau emateko aukera legoke, lortutako puxtarriak 300 balira musikartek ekarri duen piano hau, 100 puxtarrirekin Etor argitaletxeak eskaintzen duen liburu sorta hau, Mendiak, Euskaldunak eta Itxasoa argitaldapenak. 80 badira irabazitako puxtarriak, Ifi kate eder hau, eta beste zenbait erregalo ere badira, aipatu puxtarritatik bera izan ezkero. Beraz, azken frogara goazen,
puxtarriak zenbat diren eta erregaliak zenbat diren jakin ondoren. Salsak 22 puxtarri dauzka eta pikak 30, hori esaten dizuet kontutan izan ezazuen, lehen ikusi ditugun sari guzti horiekin zer irabaz daiteken. Azken froga dugu hau, eta froga honetan balio du. Kemena behar da, eta aste guztia pasa dute bai salsatarrek eta bai pikatarrek arraultzeak frigitzen. Izan ere, arraultzeak frigitu beharko baitituzte. Talde kide batek arraultzea frigitu, urrengoak jan, eta azkenekoak tresnak garbitu. Baina, ojo, arraultzak osorik irten behar baitu, eta platerik ez baita apurtu behar. Beraz, presto zaudete bitaldeak? Ea, presto baldi zaudete, goazen, denbora, aurrera! again. Justuan biak ere antzeko zebiltzan, baina azkenean Ainoak lehenago lehortu ditu, ez dakit arrautzak indigestatu egingo zaizkien, baina tira. Pikatarrek irabazi dute, Pikatarrek garaile beraz, eta lehen 30 puxtarri bazituzten, orain 35, 65 puxtarri. Pikatarra beraz garaileak ditugu, datorren astean gurekin izango dira, datorren aste arte,
datorren astera arte, esan nahi nuen, eta salsako Elisabet edo Patxi edo Garikoitz ordezkari bat, mesedez? Eta azken tartera gatoz guzti honekin apustura, ze izan da, gogorra izan da arrautzea? Gogorra ez, baina astuna bai. Arrautzea etzegoen oso ona. Ez oso kozinero ona hau. Bueno, beroegia zegoen behar bada, ez da? Hori bai, dudik gabe. Bueno, zuek 22 puxtarri dauzkazue, 22 puxtarri hoiekin apustu egiteko aukera duzu, badakizue apustua sekretua da, zuk apuntatzen duzu, zenbat apustu egin nahi duzun, 22 puxtarriak apustu egin ditzakezu, edo eta bestela 22-tatik nahi dituzunak. Bale. Zuk zer horrek idatzi, nahi bali moduzu, apustua, eta horriari buelta eman. Letra o barka numero handi xamarrak egin dituzu, ezta? Gero ikus dezagun guztiok, bale? Apustuak hori asko balio baitu. Eta, hemendik aurrerakoa, honi bueltak ematea izango da, danborra hau giratzea, eta ea ze ateratzen den. 3 pailazo daude hemen, 6 zulo, eta 3 zulotan, 3 pailazo, beste 3 zuloak utxutxik daude. Pailazo irteten bada irabazi, eta utxa irteten bada galdu. Beraz eaz suerteri badagoen. Holaxe. Zer horrek zabaldu, ea ze gertatu den? Lastima izugarria. Suerte txarreko etorri zarete gaur, ez da? Arrotz astuna eta suerte txarra gaine. Guretzat lastima izugarria da, lehen programan eta apustua gaizki irtetea, tira. Baina ona dondonkikilik ona etortzeak bakarrik ere merezi du hainbeste, eta etortze hutsagatik Etor argitaletxearen liburu sorta bat emango dizuegu, 3 pailazoak, Txirrimiri eta Txibitonen irudia, eta oso okerrezpanago, 22 puxtarri dauzkazue, beraz ze aukeratu duzue? Mikrofono irrati batzuk edo ez dakit zerbait horrelakoa ziren. 20 puxtarrirekin mikrofonoak ez, 30 puxtarri behar ziren horretarako. 20 puxtarrirekin pianoa zegoen, pianoa. Txokolatea daukagu, ez? Edo txokolateak. Zer nahi duzue? Musikartek eskaintzen duen piano txikia, pilazko pianoa, edo zahor etxeak eskaintzen dituen txokolateak. Pianoa txikia entzat. Musikartek eskaintzen duen piano txikia, pilazko pianoa beraz, ez zuentzat, eta zorionak, lastima izan da apustua horrela geratzea, baina zorionak bestalde. Guk intentzio... Gu intentzio honenarekin ibili gara, sariak partitzerakoan, dena den oso urruti ezten toki batetan, bada intentzio txar xamarrekin dabilenik ere. Zer, Txirbiton, aurkitu aldio kakatxa? Aldintzak hortik, potolontzi horrek! Kontxo, tortolika konpontzeko habilidadea behar duk! Aldintzak! Nien konpondoko hie. Arritzekoa duk. Joan den astean egin nion errebisioa eta primeran zebilen. Orain berriz? Orain berriz, ez primeren, ez segundan, eta ez tertzeran ez zebilek. Uste diat badakida zer duen gure tortolikak. Hemen, karburadorien zehose trabatu gintzaio. Baina zer gertatzen zai, Txiribiton? Txiribiton, pasaibidak giltze inglesa. Azkar, errekontxo, giltze inglesa pasatzeko! Baina Txiribiton ez handiok entzuten. Giltze inglesa eskatzen ari zaik? Baina ez alduk ikusten boltsikoan dauka ala. Giltze kotxo? Txiribiton! Maiok, tira, mirri. Txiribiton! Baina. Zer da, begit, baina. Zer da. Baina. Zer aurkitut? Txorizoak? Baina nola iritsi dira txorizoak onaino? Esaldira hauek, joandako astean Amona Martzeloneko baritako txorizoak. Eta oso modu arraro batetan desagertu zirenak. Lapurtero xabelko hori.
Tira. Ea oraingoan badabilen tortolika. Kendu ahi hortik, txirbiton. Ea... Kontxo. Ez dut ulertzen. Ez dakiz arraio duen tortolika honek. Gertatzen da gure tortolika sartzen ari dela. Eta bidaiatzen jarraitzeko beste makinaren bat lortu beharko dugula. Baina zeli egiten dio fale, Nikito. Tortolika guletza! Ez, kolga! Olaindik ez, babo ala joa, olaindik ez? Zelgatik ez! Loramientoa lapultu diegu, eta loramientori gabe tortolikalik ez! Isilik, Nikito. Baina nipongo! Iztunga! Isiltzeko, olaindik, makinatxoa saltu behar diegu. Toli, ale, lestatua dibidaialako. Azkal! Bat, bi ta hiru. Ezin izango dugu, aurrerantzean inoiz gehiago tortolikan bidaiatu. Tortolika tontola piko hau. Zea raro. Zer da txistu hori? Fantasma bat! Alatxaldeon txili-mili eta txili-biton. Nor zarazu? Esan dut ikusten txino baten fantasma dela. Nien naiz txinoa, ni japoniala naiz mili. Eta nien naiz mili, ni mirri naiz. Ba hori, mili. Mirri! Tira, mirri, ezin izango dikondo esan, tira. Baina zu nor zara? Ni Nikito naiz. Eta zertara etorri zara ona? Saltzeko, nire invento edela saltzeko. Invento ederra? Ze invento? Bidaiatzeko makina. Edo nola joateko makina belezia. Oso zentzilua, oso praktikoa eta oso melkea. Eta ze uste duzu, makina txikita horren gainean ibili gaitezkela bidaietan, ez gara takabitzen. Floga egingo dut. Eli batela joango naiz eta oloitzapen bat ekaliko dituet. Nola joatea nahi dutue? Nola? Afrikala, bai melan. Bat, bita hilu. Egia zioen, mirri? Nik uste horrek trukoa daukala. Non baiten eango dut. Zerrekitu batetik xartu duk, ziurezko. Ez dago inunen? Berretxelena! Hemen nauzue belilo. Jotuz, pisua diketa. Mirri! Egitazko agina duk, elefante baten agina. Kolmillo bat? Aizu, bai, esaiguzu nola ibiltzen den traste hori, aizu. Oso zentzilua, oso praktikoa eta oso melkea. Eta zenbat balio du? Oso melkea, $10,000. Oso garestia guretzat. Guk ez dugu hainbeste dirurik. Zel duzue ba? Guk, ba... Ez dakit, gure jantziak... Bai. Estela? Txorixoak dauzkagu, Amaia Martxenaeko paritako txorixoak. Ze? Toda pikoa, ontxo, txorixoak xerik ez. Zer dio? Tortolika eman horren truke? To. Baina, erotu egin alaiz. Tortolika ez arraseok, baina oroitzapena duk eta... Olduan zel. To txorixoak, to. Toli makinatxoa. Nik hartu dut. Nora kuatea nahi duzue. Ba... Jaguaiera. Oso idea politia. Bat, bi, eta hilu. Agula. Olain uluti daudela, toltolika lapultuko diegu.
ez dira inoiz joango haien nahi duten lekula. Saldu diegu makinatxoa, estropeatuta dago. Gelo, toltolika gule labolategian saltuko dugu, eta 1000 kopia egingo ditugu. 1.000.000 kopia. Eta ni oso aberantza egingo naiz. Oia, batxo baitia, txirri. Esan zuizan, atxo bat entzuten. Mirri, ire hortzen zara eta besterik ez. Zer esan nahi duk, beldurrez nagoela. Bai, Mirri, nero ni bezala. Txibira, esaldira, 5 segundo pasa. Bai. Orduan ni pito horrekin gainetu ingaitu. Bai. Trompato egin gaitu. Txirri, leku honek ez zirudik Hawaii, Ez motel. Aizak, eta txiribiton? Desagertu egin du? Txiribiton! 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 Nork egiten dunik, oiunik baino altuago nire barkuan. Ez aldakizu ez siesta egiteko ordua dela? Barkatu, jauna, genekien. Eta zer egiten duzu egite horrekin? Kainitzazue paiazo jantzi horiek eta hasi berehala kubierta garbitzen. Aixu, ez guri karaxirik egin, gu txirri eta mirri gera, Niri bostazola zuek txorro eta morro izatea. Ni Juan Sebastián Elkano naiz. Eta besteak bezala lan egiten dut. Eta segi kubierta garbitzera. Nortzerala esan duzu? Juan Sebastián Elkano? Ez aldakizue zuen kapitainaren izena? Elkano getarikoa? Bai, getarikoa. Munduari lehenengo aldiz buelta eman ziona? Bai, eta tiburoetara botako? Nola esan duk? Nik? Bai, zer esan duk? Nik munduari buelta eman niola? Bai, mundu guztiak daki. Baina zer ari zerate esaten? Munduari buelta eman nahi diogu, baina oraindik erdibidean gaude. Ez gizona, ez? Denaz daukite hori, 1522ko irailaren 7an iritsi zineten munduari buelta oseman ondoren, Sanlúcar de Barramedako portura. Bai, jauna, eman zenioten buelta eta begira, froga dauzkagu. Hona ba. Zer da estampita hau? Baina, hau ni naiz eta... Noski, hau da zure herritarrek munduari buelta eman ondoren egin zizuten monumentoa, Getariako plaza erdian dago. Nire herritarrek niri monumentoa. Herritik kanpo joan behar izan nuen eta gainera, nora lortuko dugu iristea janaria, azkenengo tal daukagu eta. Apropos, zuek erdimagoak zaretenez, ez duzue hortik odolkiren bat edo Tolosako babarrun ale batzuk izango, ez da? Ez, baina gure lagun txiribitonek ziur zehose izango duela. Txiribiton? Bai, txiribiton gure gubion laguna da. Gu bezala, magoa. Ez da hori txiribitonen bozina izan. Bai, nondik etorri da zarata? Nire ustez, sototik datorrela. Eta zer duzu sotoan? Zer izango dugu basotoan? Geratzen zaigun janari urria? Goazen sotorantz mirri. Bai, goazen eskar, goazen. Hor, hemendik. Txiribiton, baina esnatuak. Txiribiton aspaldiko. Txiribiton, baina nolatan iritsia izan haino? Egia diok, ni pito horrek engainatu ingaitu. Bai. Orain primera geundeken Hawaieko ondartzan eguzkitan. Marinelak! Oiek, harritzazu preso! Marrazoetara, tiburoietara! Baina, zer egin dugu, Elkano jauna? Zer egin duzuen galdetzeko ausardia daukazute oraindik? Dena jandezue,
dena janaririk gabe utzi gaituzue eta marrazoetara, tiburoietara, janarik gabe nola emango diogu buelta munduari, marrazoetara. Txiritan, potxolo eta txotxolo. Beti dena jaten. Beti, goxe ezin hase. Janari ona izango dira hauek marrazoentzat. Batez ere potoloa. Beka, segi. Azkar. Ez dugu nahi. Zerbait pentsatu beharra dukagu hemendik ateratzeko. Beka, azkar. Elkano jauna, kupida zaitez gutaz. Azken batean, zu bezala, Euskalduna gara. Naiztagetari bertakoak izan ez, baina gertukoak. Euskaldunak, eta zer, gure despentsa guzia gortu diguzue. Eta orain nola lortuko dugu gure helburua. Venga, azkar. Aizu, almirante jauna, uretara bota berrean, zergatik ez ditugu despensan gordetzen guk geun jateko. Oso azkarra. Bai, oso azkarra benetan. Bai, kontramaestro izendatzen zaitut. Bai. Eskerrik asko, almirante jauna. Horixe egingo dugu. Bat, bi eta hiru. Tuka. Taka. Lastima. Olaingoan iez egin dute paiazo madalikatu oiek. Ala joa, ulengoan ez da beldinak geltatuko. Olaintxe beltan, ni neunoa toltolikalen bila. Eta bihar beltan oso abelatxa izango naiz. Bat, bi eta hiru. Tortolikarik gabe geratuko ote gara, nikito, nipongo. Aste guztia pasabarko duzue duda horretan. Dondon Kikirik honen argiak itzaltzeko ordua iritsi zaigu, baina aio esan aurretik gauza bakar bat gogorarazi nahi nizueke, gurekin deuluz honen partu hartu nahi izan ezkero, aur bat, gazte bat eta persona heldu bat elkartzea besterik ez duzuela, eta eskutitz bat bidali ezaguzue, Dondon Kikilikon, 625 postakutxatila Donostiera. Zuen karten zai geratzen gara beraz, eta espagetinik izango luke bezala, Arribertsi Euskadi.